200 danbor baino gehiago arratsaldeko 6etan eman diote hasiera desfileari Zuloaga plazan. 14 elkarte gastronomikoren ordezkariak ibili dira Alde Zaharreko kaleetan zehar, 1813ko abuztuaren 31an gertatu zen sarraskia gogorarazteko. Tropa ingeles eta portugaldarrek egin zuten erasoetan soilik kale honetako 36 etxebizitza atera ziren onik. Beste guztia egin zuten eta ondorioz 1000 pertsona baino gehiago hil zituzten. Horregatik une hunkigarrienetako bat hildakoei egiten zaien lore eskaintza da. Bengalen eta kandelen argia besterik ez da izango gaueko 9:30 aurrera abuztuak 31 kalean. Gau sentikorra donostiarrentzat.